Naia Saratxu Baionan bizi den Larra Betzuarrak Serbian euskara hutsean filmatu den Wounded Tribe pelikulako itzultzaile lana egin du. Filma historia aurrean oinarrituta dagoenez hizkuntza zahar batean egin nahi zuten eta euskara aukeratu dute. Lagun baten bitartez iritsi zitzaion Naiari proiektu bitxi eta ezohiko honetan parte hartzeko aukera. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Baigorritik agurtzen dugu, hemen bizi den Dom Campistron ilustratzailearekin egongo garelako gaurko emankizunean. Ongi etorri Parraldearen orenera. Naia Saratxu Baionan bizi den Larra Betzuarrak Serbian euskara hutsean filmatu den Wounded Tribe pelikulako itzultzaile lana egin du. Pelikula hori da aurre historian oinarritutako gauze bat, eta orduen zuzendarien nahi zeuen antzinako hizkuntza bat izatea erabiltzen dana pelikula hortan. Eta hasieran inguru zeuen hilde dagoen hizkuntza bategaz, baina gero tope zeuen euskera ondino bizirik dagoena, eta esan zeuen segaitik ez saiatu algara. Eta beraz izan bere kontaktuekaz saiatzen topetan euskaldun bet, eta lagunei eskatu zia kate bat sortzen eta Euskal Herrira heldu arte, eta azkenean nire lagun batek proposatu duztan hau, bera ez da euskaldun, eta esan eben, segaitik ez agian interesgarria izen lehi. Bakizun egon nintzen? Non? Lautada maite zineta, bertotik ibili naike. Itzuli dut Bizkaierara. Delako prehistoriako historia bat eta batua esan existitzen gara jortan orden saiatu gara alik eta logikoen egiten bai hizkuntza aldetik. Serbiako lantaldea eta euskarazko gidoia proiektu ezoikoa zinez eta ondorioz baita lan egiteko modua ere. Hizkuntza erabili duguna izan da ingelesa. Eta gero ibili gara Google Driveko dokumentuekaz lan egiten. Berak igorri eustan gidoi osoa dokumentu baten, eta gero erabaki gendu nahitea kasilla moduko batzuk, hizkuntza bakoitzean idatzite, ingelesezkoa hemen, euskerazkoa hor, da hurrengoa izen zen, eurentzako zelan ahoskatuko zen euskera. Bizirik zauz. Nik bai igorri dut ziedaz bideoak eta audioak esaldi bakoitza esaten, gero euren etxean landu ala izeteko, eta nilioan azbe bai ara laguntzeko. Lehen aldiz, 2024ko maiatzean joan zen Serbiara bertara. 2025ko udan filmatu zuten eta 2025ko azaroan plazaratu dute Serbian. Orain, helburua Euskal Herrian ere erakustea litzateke. Nik aipatu dutzetez berari egiten diren film festival batzuk. Eta saiatu da igortzen eta ez dakik gondino zerpartzeko den, baina hori bai prozesu luze bada, esan gure dut. Eta ez dakit saiatu algara beste bide batetik edo lortzen hona ekartza, baina bai interesgarri hori izango zen. Zezpa bere, eurentzako bai oso politia izan behar dauna etortea eta hemen ikustea hori. Eta baita Euskaldun ontzat ere, Wounded Tribe edo Tribu Zauritua filma Serbian euskara hutsean grabatu dena ikusteko parada izan dezagun. Dom deitzen iz eta marrazkilarian iz, hor baditu 8 urte lan hori egiten dutala Euskal Herrian eta Baigorrin bizi iz. Beraz, etxean da ipuin bat aurrentzat egina dena. Beraz, historio horretan badira 3 printzesa, bizi dira etxe batean Nafarroan eta maleruski haien ama hiltzen da. Eta ama hiltzen delarik etxeko sakurra bilakatzen da 8 bat. Eta beraz, 3 printzesa horrek berdute 8 horrekin bizi. Beraz, aipatzen ditu intimitatean aurrek jasotzen dituzten bortizkeriak. Estatu Batuetan sortutako mitu mugimenduak eta batez ere horri lotutako inzestuaren gaiak Dom Campistronen interesa piztu zuen. Interes horrek bultzatuta gaian asko murgildu da eta obra honen argitalpenaren bidez berak ere bere ekarpen propio egitea erabaki du. Ez niz psikologo, ez niz erakasle, beraz da proposamen bat eta gero kurios niz ikustea bertze profesionalek zer egiten ahalko luketan obiektu horrekin.
Astapen batean, enetzat importanta zen historio hori kondatzeaz, eta ni aur bezala ikusi ditut bortizkeri anitz, nik diasan ditut eta ikusi ditut bertze aur batzu diasaiten ere bai, nahi nituen gauz batzu kondatu pertsonalak zirenak ere, zeta bat ditut bi aizpa, beraz hiru gira, beraz hori nahi nuen kondatu, ama galdu ginuen ere aurtzaroan, beraz biziki naturalki dintzait liburu hori, eta orain balimadu berdin indar bat edo posible balitz lan bat ere maitea aurrekilan izan etxean gurasoekin irakurriz eta nik biziki important atsemaiten dut gauzak izendatzea eta aurrentzat zaila da ere gauzak erraitea zer pasatzen den etxean usu aurrek ez dituzte hitzak eta guk ere ez ditugu emaitan. Aurrei zuzendutako gaia konplexua den arren, liburua kolorez beteta dago, sortzaileak berak egiteko manera propioa duelako. Ene marrazkiak biziki jingarriak dira beti edo zen esaz eta biziki koloretsuak dira. Beraz izan gai hortaz, bertze gai batez, zen ustez berdin eginen nuen. Egia erraiteko nik badut ere ikuspundu bat aurtzaroaz berdin pixka bat desberdina dena. Aurtzaroa aski triste bat bizi ukan dut eta beraz berdin tabu batzu ere biziki fite gainitzen ditut. Berdin ez ditut ikusten ere aurrak manera klasiko batean edo badakit gai direla ulertzeko gai horiek. Obraren etorkizunari buruz? Jadanik hariniz pentsatzen pestakit segida bati. Beraz hori deia eta espero dut ibiliko girela liburu horrekin. Bitartean Domek bere aizparekin batera, Magirekin, liburuaren aurkezpen animatuak egiten segituko du. Uztaritze, Izturitze edo Lesaka bisitatuz. Eta oihartzuna emanez, LGTB-tasunei edota feminismoari artista honek ez duelako beste manera batean irudikatzen bere bidea. Jaren nuke dela ene biziaren helburu bat, beraz ez dakit nola eginen nuken bizitzeko hori gabe, beraz gauzak ekoizten dituztenak artearen bidez, beti hori kondatzen dute da feminismoaren lantzea, LGTB-tasunak errepresentatzea, eta ni naiz hori edo beteaniz borroka hortaz, beraz segituko dut bai erzena gainan altxaliekin, bai liburu horrekilan, agianitzen dira bertze proiektu batzu eta horietan ere loratuko dira ideiak, behen pentsatzen dut kulturak orokorki, baduela limaleko eragin bat gizarte batean eta kulturari esker gizarte bat aitzinatzen dela. Ilustratzaileari batera gaurko saioari ere agur esango diogu Altxaliliren ikusgarriaren irudiekin. Jakin artista hauek urruñan izango direla otsailaren 7. Ikusentzuleok bihar arte!